Bizimena da Bizkaiko itzulpen memoria nagusia, hori da izenaren esanaia, plataforma kolaboratzaile bat da. Helburua da aldundiaren baliabide linguistiko guztiak herritarren esku jartzea. Guk ez dugu ezer nahi gure ordenadoretan edo kajoietan gordetzeko, ez? Gure filosofia da herritarren diruarekin egindakoa herritarren esku jartzea eta gainera 2.0 filosofia horrekin. Ez da guk egindako gauza batan ez hori da ondo dagoena, ez? Guk nahi duguna itzultzaileek, herritarrek eurek ere parte hartzea, aberastea plataforma horiek. Edozein bizkaitar, edozein euskaldun sar daiteke, kontsultak egitera, eta gero itzultzailea da profesionala izan ezkero, erregistratu beharra dago, eta itzulpen memoria horiek deskargatzeaz gain, elikatzeko aukera dauka. Oda, itzultzaile batek, edozein itzulpen, igo dezake, ez? Orduan, etengabe aberazten doan plataforma bata, eta hori da barrikuntzarik nagusia. Batez ere bi hizkuntzatan, gaztelera euskera, euskera gaztelera. Orduan euskera ikasten bazabiltza, sar dezakezu esaldi bat eta horren baliokidea urtengo da, edo itzultzailea basara eta edo zer itzultzen ari basara, memoria osoa deskargatu dezakezu. Oda baliokideak edo antzeko gauzaren bat bilaketa sakon bat egin aldozu eta horren parekidea edo berdintzua dan memoria osoa deskargatu daiteke. Eta horrekin batera eta aprobetzatuz hiztegi terminologiko bat ere interneten jarri dugu. Hau da, guk osatzen joan garen glosario hori jentearen esku jarri, ez? Askotan gu milaka itzulpen egiten ari garenean utzune ikaragarriak dagoz terminologiaren aldetik, glosario berezia egiten ibili gara azkenengo urteotan, eta egin duguna da hori ere interneten jarri. Orduan horre ere edozein bizkaitarrek erabili dezake webunean sartuta, eta gero itzultzaileak eurek ere erabiltzaile lez integratzen bat dira plataforman, eurek ere erabili alditzakete, gauzak igo, eta... Lauxo dauden urrian abantaiak ikaragarriak, esaterako itzultzen abienean, esaterako oso probatu dut, ez da? Edo zen testu inguru sartu eta bilaketa azkar batean ateratzen dizu zuzen-zuzenean itzulpen memoriarik egokiena, ez da? Hori, zure itzulpen hori egiteko. Eta, klaro, erraztu egiten du ikaragarri itzultena, eta harin egiteko moduan, eta nik uste du profesionalentzako oso interesgarria den gauza bat, ez? Hiztegi terminologikoarekin, bardin, askotan uste dugu termino guztiako dago zela, baina nik badakit itzultzaileak eta euskalgintzan dabizen profesional askok, ba, terminologia aldetik eta oraindik gauza askotan zalantza eta dudak sortzen direla, eta ona da, ez da, alako glosario potente bat izatea, eta gainera hori definizioak sartuz, ondo zailkatuta gaiaren arabera, eta gainera ingles eta frantzeseko baliokideekin, ez? Zot oso horrela elgarri direla, batez ere profesionalentzako. Zauriak. Zauriak. Bizkaiko Foru Aldundiaren webgunean erreza aurki daiteke, ubebikoitza, bizkaia.neten, kulturan sartu euskera sailean eta hor zuzenean ikusten da, ez? Hiztegi terminologikoa eta bizimena. Zuzenean sar daiteke, inolako erregistro barik, eta ikusiko daguna da, bilaketa xume batzuk egiteko ez daukala inolako problemarik. Oin itzultzaile batek edo ja profesional batek e-mail bat bidaliz, zuzen-zuzenean guk erregistratu egiten dugu, kode bat emango diogu gero zuzenean sartzeko, eta horrek bai parte hartze zuzena izateko modua
izango du, erabiltzaile ofiziala izango da. Hobekuntza, hobekuntza eta hobekuntza, ez? Hori da gure gure asmo nagusia da ikaragarrizko korpus handia sortzea, ez? Pentsatu behar dugu euskara normalizazioarako, benetako normalizazioarako urte asko behar direla, bide luzea egin behar dela, asko egin da, egia da, baina utzuna ikaragarriak dagoz, eta halako tresna hauek punta-puntakoak dira Europa mailan ere, eta guk izan behar ditugu. Guztion artean egin beharreko kontua da, eta uste dut lan polita izan daitekela. Guztion artean egiten badugu.